Ni jaio nintzen Aron. Kaliek Lain Calvo número 1. Bai. Da izena txina esan Posada de Malaquías. Bai. Ukiben nire gaitite, aman partez, da mamak, da familizi, eluna esan da, antxe jaio nintzen. Bai. Da, esan aroko hotela izi izan, orduen ez dagoen besterik. Bai. Da, nire beste agite, bizi izan, atzeko kalien, la calle Las Cuevas. Bai. Da, nire agite gukiban bodegi, da, albuen egon zan, Carlos Serres, beste bodegero bat. Oin bere badau, ez da, ondino? Baina neukiban Zampiñoie. Da, nire agiteek Santénico Zampiñón. Da, zerien posadan bierrain aparte, justu izan dara, Zampiñoien gainien da, esaten zelan inbizan, da zuluek behien zulu dute, da, egon zan, politio epinile. Itxurie, matemat berrezkoteik juntzan, alora, Zampiñoien gainien, aber zein dauntrez, da, alkatu zen nire egitaz. Da, nire egitaz esatzen, mi hijo. Da, esatzen, da, hor barun, da, urtengo dau. Da, urte ban ezerian, biarretik ero, kanpora urte ban zozetan, da, ezizien berretan, da, esatzen, gure dauen hona etortia. Da, etorre zan, setiembrien. Ze urtetan? 55. Zer, hori izen zan agostuen, da gero setiembrien etorre zan, da gero 56-ien, etorre nian hona, amazazpizien nerue. Eta behite hartien bera egon zuen, hemen bizitzen, pupilo. Bai. Da, ikeban lo jazintan zerien etxien, da gero bezkaldu hori Pedro Juanen nien.